Adokin zarrak altzatu zituzten kalea zertzobait gobernatzeko, eta euriarekin bazterraiek basatza bilakatu ziren. Jose Luis Meller Bilbotik etorria zen, Larrinagako kartzelako iesaldian bizia salbatu zion lagun zaharrari azken agurra ematera. Liborio, estarriko tumore batez hil zen agonia luze baten ondoren. Gauetan, hiltzeko izua sartzen zitzaion, eta gure aitari eskatzen zion bere ondoan lo egiteko, gela berean. Handik ordu batzuetara, aitona loak hartzen zuenean, aita isil-isilik ateratzen zen gelatik, eta ama lo zegoen gelara joaten zen. Azken batean, ezkonberriak ziren. Baina handik gutxira, aitona beldur batean esnatzen zen, eta aitari deitzen zion. Gure aita, ohetik altzatu eta aitonaren gana joaten zen, ura lasaitzera, berriz ere loak hartzen zuen arte.